gazte mugimenduak dira topaturen bihotza, eta gure oraina gu geu kontatzea denon ardura da. Guztioi dagokigu horretan ekarpena egitea. Gazteok gure errealitatea inolako bitartekaritzarik gabe plazaratzeko tresna propioak behar ditugu. Gazte mugimenduen eguneroko lana isilpean ez geratzeko egiten du lan topatuk. Euskalduna da topatu. Gazteoi euskaraz bizitzeko aukera eskaintzeaz gain, euskararen normalizaziorantz ematen ditu pausoak. Gorria da. Bizi eredu askatzaileen baitan kokatzen den gazteriaren erakusleioa da. Eta gazte mugimenduetatik sortutako alternatibei ematen die ahotsa. Euskal Herritarra da proiektua. Herrialde guztietako gazte errealitateak islatuz, Euskal Herria marrazten dugu egunero. Feminista gara. Emakumeon zapalkuntza gainditu eta harreman parekideetan oinarrituko den jendartea eraiki nahi dugu. Eta tresna parte hartzailea da topatu. Gazte komunikatzaileen sareak elikatzen du proiektua egunero, eta elkarrekin ikasiz egiten dugu aurrera. Gure lehen funtzioa, gazteon oraina lehen eskutik kontatzea da. Gu geu gara lehen informazio iturria. Horretarako, gertutik jarraitzen ditugu gazte dinamikak. Hoien berri lau aizetara zabalduz. Bigarren funtzioa da, gazte mugimenduei borrokarako, hausnarketarako, ahalduntzerako zein entretenimendurako tresnak eskaintzea. Blogetan ematen diren eztabaidak, sortzen ditugun bideo erreportajeak, elkarrizketak, izarapeko aholkuak txokoa. Eta nola aztu martxan jarri ditugun bestelako proiektuak. Tximeletak, arrakala, gure kabuz alail, sortzear den Blai Gazte Telebista eta etorriko diren beste hainbat. Baina nola eramaten dugu hori guztia aurrera? Elkarlana da giltza. Sarea osatzen gabiltza poliki-poliki eta ezinbestekoa da zu ere bertan egotea. Informazioa bidaliz, albisteak, bideoak, kronikak zein argazkiak sortuz, blogari izanez, proposamenak bidaliz edo ekitaldien berri emanez lagun diezaiokezu proiektuari. Badago ordea, ezinbestean kontuan hartu beharreko beste kontu bat. Alderdi ekonomikoa. Proiektu egunez egun aurrera eramateak eta garatzen joateak kostu handia suposatzen baitu. Horregatik, topatun sinisten duzun horri, proiektua ekonomikoki ere bultzatzea eskatzen dizugu. Bi modu dituzu ekarpena egiteko. Lehenik, norbanako bezala. Zure poltsikoak nahi eta alduen neurrian, urtean 30, 40, 50 edo 60 euroko kuota ordaindu. Baina zen bada hori. Bigarrena, kolektiboki. Topatuk zerbitzulan eraginkorra eskaintzen dizue gazte kolektiboi. Beste inork ez bezala ematen dizuelako ahotsa. Beraz, ezinbestekoa da taldeok ere proiektua sostengatzea. Horregatik eskatzen dizuegu jarduten duzuen kolektiboetako kideak bazkide egitera animatzeaz gain, eragilea bera ere bazkide egiteko asanbladetan gaia mahaigaineratzea. Kolektiboen kasuan bestelakoak dira kuotak. Bai, gehiago da, baina zuek ere gehiago zarete. Gazteon oraina kontatzen jarraitu nahi dugu. Eta ilusio eta grina soberan baditugu ere, zuen ekarpena ezinbestekoa zaigu une honetan. Soilik elkarrekin izango garelako. Bagara, elkarrekin gara.